Berretea hemen Euskadiko 17 ikerkuntza eta teknologia zentro osatzen duten aliantza bat da. 2019an sortu zen, bi helburu dauzkagu. Alde batetik zentroek egin baruten bete beharra hau da teknologian oinarritutako soluzioak enpresa mundura hobeto zabaltzea, hobeto iristea, transferentzi hori hobeto egitea, eta bestetik zentroen arteko elkarlana sustatzea. Elkarren artean modu osagarrian lan gehiago egin dezaten. 17 zentro dira, tamainan eta desberdinak, txikinetik handienera, baina guztira 4.000 pertsona. Berreteak koordinatze bulegontan 4 pertsonak egiten dugu lan. Lan hildo desberdina dauzkagu, baina bueno, gehien bat koordinatze lanak dira. Koordinatze lanak 17 zentro hauetako beste pertsona askorekin. Arlo zientifikoan, horra gera gure ikerkuntza agenda garatzen, hau da, pues, gure etorkizunean, gure ikerkuntza, teknologiaren garapena, pues, nundik nora jungo dan, eta baita gure gaitasunen mapa egin dugu. Transferentzia arlo horretan, nola egin dezakegu, sektore batzuetara edo enpresa txikitartainetara, azkenean teknologian oinarritutako soluzioiek hobeto eramateko nola egin. Hor ere asko landu dugu ekintzailetza, teknologian oinarritutako ekintzailetza, hori nola sustatu, zentro batzuk gauza batzuk ondo ite dituzte, beste batzuk beste gauza desberdin batzuk hobeto ite dituzte, uste, elkarren artean hizketan ipini ditugu, azkenean praktika honenak edo identifikatu eta partekatzeko. Orain arte landu ditugu 4 atal, fabrikazioaren atala, hain garrantzitsua da hemen, hor bi gai daude eraldaketa zuzentzen ari direnak, bat digitalizazioa eta hori oso zabala da. Azkenean hor dauzkagu dana oso konektatuta, 5G iristen denean horrek oraindik gehiago emango digu, bizki digitalak, horren inguruan. Energiaren inguruan hor daude energia berriztagarriak eta hor oraindik badaude, baina eolikoak, eguzkiaren energia, hori sortzeko oraindik badago zereina, eta gero energia sistemaren elektrifikazioa. Osea, gero eta gehiago energiaren bektore nagusiena elektrikoa da eta horretara moldatu beharra daukagu. Osasunaren arloan joera nagusiena da osasun personalizatuarun. Hau da, azkenean bai diagnostikorako, bai terapietan, medikuntzak izango da gero eta hori pertsona bakoitzerako egokituagoa. Eta hor daude, teknologia edo zientzia omikoak, genomika, eta horien inguruan horrek ekartzen diguna. Baita ere landu dugu elikaduraren ingurua, eta hor, norantzagoaz, ondo elikadura sistemaren edo katearen segurtasuna bermatu nahi dugu, baita elikadura pertsonalizatua edo pixkat osasuntsuagoa izateko. Hoie dira orain arte landutakoak, haude etorriko dira gehiago, garraioan inguruan edo ekoberrikuntzaren inguruan, gehiengoa bertakoa da, baina egon daitezke munduko 20 estatu desberdinetako pertsonak badaude, amerikarrak, asiarrak, europarrak asko, afrikarren bat ere badago, baina mundu guztitik etorritakoak. Herrialde askotako jendea elkarlanean dabilen lekuan, eta hola badaude zentro batzuk, lan hizkuntza ingelesa da, eta baita Europa mailako proiektu askotan lan egiten dugu eta hor ingelesan nahitaezkoa da. Nazioarteko proiektuak ez diranean edo inguruko jendea denean askotan, gehienetan, ez dakit dokumentazioa horrela dela izaten delako edo gaztelerara jotzen dugu. Eta euskera ere ikusten dugu, eta lantalde txikiagotan agian, baina badauka ere bere esparrua. Pertsonen arabera eta moldatzen gara eta moldatzen da jendea, moldatzen dira taldeak. Egia da, baita euskeran ere, hor aurrera pausu, izugarriak egin dirala. Gero eta erresago ikusiko dugu euskera, beste hizkuntzak bezala, azkenean publiko bati egokitu behar zaio software bat, edo sistema bat, edo dena dalakoa, eta hori zineko pelikula bat, edo erraztasuna handiago zeingo dugu. Itzultzaile hauek ematen digutena da, dokumentazio hau bera ere euskeraz egiteko erraztasun oso handia. Eta orduan
hainbeste gainoko esfortzuik gabe, pues, pertsio desberdinak lortzaitugu. Lehenengo agian, ba, hori gehiago, ba, argitara ekarri, ez? Ba, dakit, batzutan izan daitezke, ba, kongresu edo ekitaldi motakoa, ba, euskeraz egin, da, bain dala gutxi egintzen bat materialen arloan, eta horren inguruko ikerkuntzan inguruan, ba, egin daitezke ere beste gai bat askoren inguruan. Osea, gai guztietarako eukiko ditugu ikerlari euskaldunak, eta horrek bisibilia ematen dio. Lehenengo hitza euskeraz, ez? Ta, edo lehenengo idatzia, lehenengo imeia, edo lehenengo erantzuna euskeraz egiteak. Hemen ari geranetik, ba, nik uste hor nabaritu dala. Lehenengo hitza bakarrik euskeraz egiteagatik, pues ja, harremana horrela hasten da, eta nik uste harremana nola hasten dian horrek eragin handia doka. Eta hori guztiekin, bai ikerkuntza munduko jendeekin, enpresa mundukoekin, mai baten inguruan edo ba, foro baten inguruan, pixkat gai batekiko, ba, hori, sensibilidad edo ardura daukatenak hor elkartzeak, pues, ja, balioa berez badauka, hor ikustegu ba, batek egiten duguna, bestak egiten duguna, identifikatzen dugu zer egin dezakegun, pues, gure lan hori hobeto egiteko, eta euskararen kasuan Indeusekin ba, berdin. Nik uste hor badaukagula aukera elkartzeko, euskararen sustapenean edo erabileran pues, bultzatu nahi dugunak hor ba, bueno, zertan nahi egin ikusteko, ezagutzeko eta pues, lagungarria da beti besten elkarren gandik ikastea. Neri iritzait, oain burruka handia dagoela jendea erakartzeko adibidez. Lantegitara, industriara, zentrotara, oza, azkenean, ba, bueno, jende prestatua nahi dugu, gure lantokia, gure industria zentroak erakargarriago izateko, ba, nik uste ondo dagoela, ba, bueno, hor dagoen langiroa eta bueno, pues, etortzen den jendea pues, gustora egotea. Lan bizitza euskeraz egiteko aukera ematen badugu, ba, nik uste hori horrek ere enpresa ere erakargarria egingo dula